Ikasi aholkularitza zerbitzua ikastetxeei laguntzeko zerbitzu bata. Eraldaketan, antolaketan edota erronka berrietan aurrera egiteko helduleku profesional bat eskaintzea du helburu. Ikastetxe bakoitzak bere beharrak, helburuak eta lehentasunak ditu. Hoiei erantzuteko aholkularitza eskaintzen dugu. Lehen hezkuntzako hobekuntza pedagogikoan ari diren edo hasi nahi duten ikastetxeetan, gakoak diren alderdiak lantzen ditugu talde eragilearekin eta etapako irakasleekin batera, eta denen artean erabakiak hartzen ditugu. Urduñarri eskolan ekosistemak dauzkagu lehen hezkuntzan eta metodologia bateratu eta sistematizatu nahi genuen. Ikasiren aholkularitzarekin denon artean erabakita utzi ditugu ekosistemaren ezaugarriak, erabiltzen ditugun jarduerek eduki duten diseinua eta nola esku hartuko dugun eta nola bide lagunduko diegun ikasleei. Eremuka diharduten DBH-ko ikastetxeetan metodologia zehazten eta antolatzen dugu eta diziplinarteko proiektuak sortzen ditugu. Altzako institutoan iaz eremuka lanean hasi ginen, lehenengo DBH-ko ikasleekin, baina kanpoko aholkularitza baten beharra genuen egiten ari ginena sakontzeko eta gure eredu propioa definitzeko. Ikasirekin egin dugun prozesuan metodologia eta antolaketa zehaztu ditugu, diziplinarteko proiektuetan jakintzagaiak nola integratu erabaki dugu, eta kompetentziak nola landu espezifikatu dugu. Oro har, ikastetxeko antolaketa eta funtzionamendua hobetu nahi duten ikastetxeetan ere lanketak egiten ditugu. Aratz ikastolan, berrikuntzak aurrera eramateko gure antolaketa fintzeko beharra genuen. Ikasiren aholkularitza baliatuta, etapa bakoitzean hobekuntza helburuak adostu eta zehaztu ditugu. Ondoren, hori guztia aurrera eraman dezagun antolatu gara, eta guztion funtzioak eta lan dinamikak argitu eta erabaki ditugu. Ikasiren aholkularitza zerbitzua ikastetxe bakoitzaren beharretara egokitzen da. Abia puntua finkatu eta ikastetxeko erronkei elkarlanean erantzuna aurkitzen diegu, euskaraz eta Euskal Herritik.